Kaixo, Andoni! Kaixo, Eugeni, zemuz? Ondo eta zu? Oso ondo. Hemen, entrevista familiar bat itzartu genuen, eta Oida! hau baino familiarragoa izatea, Eta zaila. logutu dugu, Bai, lortzen dugu. Zure meritua da. Andoni, urekondo, ernanikoa. Bai? Bertsolaritzan munduan asezinen, baina noiz. Noiz, gutxi gora bera, ofizialiki izango du 2019 nola. Oin dala, ja, 7 bat urte. Urte bukaeran gaina. Osa, guantxe beteko diala izter, 7 bat urte hola. Taldetxo batean asezinen, Bai? Hernanin talde asko daude, eta egun dia bertsolaritzakoak, ni hasi nintzen Hernaniko gaztetxeko taldian. Han baginen lau baldagun, eta hori ere zan familiar, ez zeon... Hau ez, ni ohituta nago gauza familiaretara. Noski bai. Orduan, bai, taldetxo txiki bat, eta oso oroitzapen hona daukaten talde bat gaina, eta bertan hasi ginen lehenengo pausoak ematen, eta koplak eta bertxok eta... Nolatan sartu zinen talde horretan? Bueno, azkenian, nik beti olako elkarrezketetan esaten dut bertxota kasualidadez iritsi nintzala, gu parrandan hasi ginen kuadrillako batzukin bertxotan taola, eta ni parranda horietan, hasi nintzen sumatzen gustoko nuela bertsolaritza, ondo xamar ere ematen zintzaidala, kuadrillakokin konparatuta bintzat bertsoa bukatzeko gain nintzala, grazia egiteko gain nintzala, edo esan nahi nun hori esateko kapazan nintzala bertxotan. Eta horren, sartu zaidan zerbait gehiago egiteko gogua. Eta, galdezka hasi nintzen, jende ezagunari eta bar, ea bazeon talde bat, ez maila oso altuko, baina herri mailako zerbait bazeon antolatuta eta bar, eta horrela bat eta beste galetuta hasi nintzen gaztetxeko talde honetan. Piskat, kalean hasi eta hobetzeko gogo hortatik edo. Zer deskubritu zenuen bertsolaritzari eskero? Zenbat denbora dakago entrevistaiteko? Ze galdera honekin luzatu nahi deke bi orduz, baina... Denbora nahi zuna. Bertsolaritzari esker deskubritu dut, igual topiko bat, ematen du baino mundu bat beste edozein bezalaxe oso aberatsa dana. Kanpotik gauzat ikusten dana eta geroz eta gehiago sartu. Adar desberdinak deskubritzen zoaz, jende pila bat ezagutzen zoaz, bakoitzak bertsoa bizitzeko modu desberdina dauzka, eta zure leku ere topatzen zoaz pixkanaka, orduan deskubritu duten da, eta gero suposatzen sakonduko dugula elkarrizketan zehar da mundu oso zabal bat, oso interesgarri bat, aldiro hausnartzea behartzen zaitun mundu bat, pentsatzea, iritziak eukitzea, munduai adiotea, eta, netzako oso aberasgarria da guzti hori. Eta komunikatzea, ez? Bai, komunikatzea, azkenean jendea dengana iristeko bide bat da bertso bat, ez? Guk entzularentzako edo bertsozalearentzako abesten dugu, baita bertsolarentzako ere, elkarrizketak sortzeko eta bar, eta komunikazioa ezinbesteko, eta ni oso zalea naiz, komunikazioaren oso zalea naiz, oso hiztuna naiz, asko gustatzen zait jendea entzutea, jendeari nire ideiak helaraztea, eta bertsoak ematen du hortarako beste modu bat. Gehitzen zaizkiona edertasuna, gehitzen zaizkiona hitzekin jolastea, hizkuntzarekin jolastea, beste osagai batzu, baina funtsean komunikatzea da, ondo esan dezu bai. Noiz hasi zinen plazak egiten? Plazak egiten, gutxi gora bera, nik mugarri bezala daukat 2022an Lizardi sariketan parte hartu nun urte hori. Hortik aurrea esango nuke pixkanaka progresiboki jo naizela plazan gehiago egoten. 2022tik aurrera batez ere Hernanin suerte daukagu berziot, badaude auzo elkarte pila bat, badaude talde eragile pila bat, eta normalean kontatzen dute bertso eskolako jendearekin, saioeska bat egiteko, poteo bat egiteko, eta hor pixkat zailtzen zoaz, zure burua probatzen zoaz jende aurrian eta esperientzia hartzen zoaz. Horra, plazan hasi hor, eta gero hortik aurrera, geroz eta ibilbide luzeagoa eta lorpen gehiago eduki, plazan
gehixi aukitzeko aukera ere izaten ari naiz. Horren. Sariketa pila bat hartu duzu. Bai, batzuk azkenako, bai, eta egia ni behan du harrapatu nindula, esan dizut, 2022an izan zen lehenengo gazte sariketa, orduako nilean hauzkan, 22 urte, 23 iteko. Eta normalean gazte sariketak izaten dira 25. 18-tikan 25, gutxi gora era. 25an ja muga jartzen dute adinagatik, eta bueno, normala da bezala. Orduan nik 2 urteko margen aukinun gazte sariketetan parte hartzeko, eta bai, batzuk azkenean ditut eta oso plaza politia dira, inguruko adin bueltako jendearekin kantatzeko, bueno, lehia testu inguru hortan ere probatzeko zure burua, ja final batzuk eta izaten dira plaza nahiko konsagratuk eta jende desienten aurrean kantatu barrezu. Bueno, badauzka osagai interesgarri batzuk, eta nik parte hartu duten guztutan behintzat oso esperientzia goxoa gordetzen dut. Saio hobea edo okerragoa egin, hori ez du norbeak aukeratzen, suerte zoritxarrez, baina bai, batzuk egin ditugu. Nahiz eta txapelketa izan, bai, ogoi itzapen gozoa gordetzen duzu. Sariketetatik esaten duzu? Bai, lehia... Txapelketetan, bai, bueno, ni orokorrean egida, nahiko ondo moldatu izan naizela lehia testu inguruetan. Ez nahu asko, ez dakit, erasan edo lehia testu inguru horrek eta nik nahiko horitzapen goxoa daukat orokorrean formatu hortako saio guztietatik. Gero egia da, tarteka zaizu etatzen zune ezun bezala, bertsoak hori dauka divertigarritik ez da, burun daukazuna igual, gero ateratzeko garaian ez dala ateratzen zune ezun bezala, edo esaldian formulazio bat ez zaizula kabitzen edo egun txarra daukazula besterik gabe. Eta olakotan bai zoazela etxea pixkat, bueno, tripak, bueltak dauzkazu hendik. Egia, baina nahi zorionez zuaingoz ez zaitokatu olako hain egun katastrofikorik eta orokorren ondo moldatzen naiz olakotan. Anoni komentatu duzu betxoa zer den zuetzat pixkat komunikazioa, tresna, baina publikoak nola agotu behar du betxoa, nola jaso behar du betxoa. Bueno, horren ez da egongo modu bakar bat, Nire ustez publikoak, guk suerte handia dauko, ze oso publiko, ezagit, errespetuzko publikoa dakola esango nuke, ze isiltasun egoten dian bertsolariak pentsatzeko tarte hartzen duen momentuetan, ze txaloakin nola eskertzen duen egindako lana, logikoa danez, bertso hona baldin bada, txalok handiok izango dira, baina errespetu handiko publikoa dela esango nuke, eta nola hartu behar du, hartu behar du, ez dakit, nire ustez jumar du bertso gogoz, hori da bertsoak gozatzeko modu errexena ez, bertso gogoz jun, eta irekita jun, harridurarako beti dagolako leku ez, igual nire gandik batzuk esperoko dute gauza jakin batzuk esatea, baina igual aukera bat ematen baldin badiate, sorpresarako aukera ere gezatu liteke horrez, ezakit, ustea pixkat irekitasun batekin entzutea bertsoak eta gero gainontzean, bakoitzak bere bertsolariak ikiko ditu kutxunagoak edo ez, baina orokorren entzulea beti juten da nahiko laguntzeko borondatez esango da. Galdego bai, egitea gustatzen zai. Zer ez da egin behar betxoetan edo betxoetan, zer ez da egin behar. Zer ez dan egin behar. Nire ustez, hor gauza asko egin behar ez dianak, eta oitako bat bote prontoan natorkiana esango nizuke, ez da egintzat eman behar ezer. Alegia, ez zu aurre ikuspenak mundu guztiak egin ditzake, zuk nolabait ezakit, planteatu dezakezu, irudikatu dezakezu zure buruan zerra, baina beti ere, bapakteko tasun hortan, jakin behar ezu, gauza malgua izan behar ezu, ezin ezu jun zure zurruntasunian bakarrik. Jakin behar ezu moldatzen egoera desberdinetara, eta hortarako prest jun behar ezu. Ez? Orduan,
ez ez duna jun behar da, aurretikan zure ideia bat balin badukazu, saio bat nolako izango den edo aurreikusi balin badezu lehenago, ba, ez du balio horrela jun eta hori egitea bakarrik. Piskat malgugo izan behar eta ikusi behar gaur ze jende dago, gaur ze esan aldamenekoa, gaur ze gaitokatzen zaigu, piskat jun behar dena aztertzeko borondatez eta laneako gogoz, esango nizuke. Hoi bat, gauza asko, inbardianak eta inbarreztianak, zerrenda luze bat esango nizuke, baina bautere puntuan hori. Saio batera zoaz, benetan plaza edo txapelketa edo noa, eta zer da lehenengo gauza egiten duzuna lekura iritsitakoan. Bueno, nik uste hoi bertsolari gehienek egiten duten gauza nahiko adi zaudela gertatzen den guztira, ez? Lehenengo iristen zenean atxaldean. Hori bai. Hori edukazioa. Kortesi hori ez da dila galdu, favorez, ze bestela ez da gizizango binekin. Baina hori ingurua pixka ezagutu eta kaso egin antolatzaileari eta hor normalen egoten dalako, ez? Komunikazio hortan antolatzaileak ematen dizu informazio bat, igual beharrezkoa da, saio horren zergatia ulertzeko, zergatik antolatu duten, ze jende mota juten den saiora, ze formatu dukitzen duen, ez? Lehenengo kontaktu hori eta gero nahiko adi egotea eskatzen du orokorrean, ez? Ze ezakizu gero nundik etorri halko zaizun inspirazio bat, irtenaldi bat, ez doaz atxalde pasa leku hortara. Hoi da, ondo pasatzera bai, baina lanea ere bai. Orduan, ardura horrekin zoaz eta ardura horrekiten dizu adiotea gertatzen den guztiari. Orduan, nire lehenengo atxalde hon. Zer eman dizu bertsoak? Bertsoak gauza asko, hasteko inguru zabal bat, bai herrian bertan jende pila batekin harremantzeko aukera eman dit, gaur egun oso laguna dazkadan jende bat, igual bertsotan hasi ez bali nintzen justu harremanduko ginakenak. Gero, tipulan barnean, gero tipulak azalak izaten ditu eta harremanetan ere olexa izaten da, ez? Baten dizu jende pila bat ezautzeko aukera, askotariko jendea ezautzeko aukera, zure antzeko pentsatzen duen jendea, zure desberdin pentsatzen duen jendea, zure antzeko gauza egiten ditu jendea, oso bestelako egiten dituna. Orduan, ematen dizu, zoaz pixkanaka pilatzen, esperientziekin pilatzen eta aberasten, bai ez? Hartzen gauza bat interesatzen zaizuna, beste bat jakiten behintzat hor da hola eta ez zaizula interesatzen, baina denako jendea egoten dara mundu hontan eta batez ere hori ematen du, ez? Jende asko ezautzeko aukera eta mundua, Euskal Herria kasu hontan, beste ikuspuntu batetik ezautzeko aukera. Egikidea saio batera eta esan dugu atxaldea. Bai, importante. Baina saioa aztegaroa tokatzen zazue eskailerak igotzea taulaba eta zu momentu horretan nola sentitzen zera. Zer da Antonio Bekondo momentu horretan. Momentu hortan sentitzen duzu eskailerak muitzen nahi diala. Bate ematen zaizula eskailerak muitzen tardun, pausoa ondo emateko zentratu egin behartzea kasi. Ze gauza asko dira. Baina momentu hortan nahiko konzentratuta zaude orduako, esango nizuke. Ja, holtzari gotze baldin bazea momentu izaten nahi igual tensoena, ez? Hasteko, goendikan ezakizu zure burua egun hona aukazun, ez daukazun egun honik. Orduan, nahiko momentu tensoa da, baina ja hor zaude pixka zure barnean satuta, normalen agurraia prest, hori ere importantea, helduleku bat, bintzat agur bertso hon bat bintzat botako dut gaur, horrekin zoaz eta ja hortan pentsatzen zoaz. Orduan nahiko barrurako momentu badala, esango nizuke. Jende asko balin badago ere, nahiko barruan zentratu eta hasiera hon bat emateko konzentrazio bila edo. Hastea. Gero ere, logurtu beharko da publikoarekin agertu eman konexio bat. Karo, noski, hori ezinbestekoa da. Eske, zu jute bali mazea ez da ezer bortitzagoik edo
hotzagoik saio batea jun eta ez lortzea konektatzea jendearekin. Tarteka gertatzen da, faktore asko daudelako tartean, eta igual, bueno, ez dezu lortzen grazia egitea, zutzako humorea dana igual jende horrentzako ez dauka aparteko interesik, edo zui mugite zaitutzen gauzek horrez dute funtzionatzen. Gertatzen dira, ez da gehienetan gertatzen den gauza bat, baina bai beti bilatu behar da, horregatik esaten dizut, leheno, jakin barezuz zeinentzako izan kantatzen, importantea, ze pertsona bakoitzak, ja belaunaldi artekotasun bat, ez da igualak gaztentzako kantatu, edo helduagontzako kantatu. Hitzak, referentziak, mundu ikuskerak askotan oso desberdinak eta hortara, egokitu inbarezu nahi edo nahi ez, beti ere zu izango, osea, ni Andonen Rekondo naiz, bai holtza batean, holtzatik kanpo, taberna batean, baina Andonen Rekondo hori ere moldatzen juten da. Ez dagoen testu inguru bakoitzean, bueno, saiatzen da ulertzen ingurua zein dan, eta inguru hortan zer nolako izan behar duen, edo bueno, beti bere esentzia mantenduz, logikoki, baina eta konexio horti da, pixkat jakitea irakurtzen plaza zein dan, ze tipologiaan, eta zer entzun nahiko luken jende horrek, eta gero zuk zuretik ze ekarpen indie zeiokizun horri. Pixkat hor da horreka balantza bai. Eta ere bai, publiko mota horretara nola bai egokitu ez. Hori da. Nik uste azkenean beti da hola zerbait elkartzen gaituna, ez? Euskal Herrin eta bertso mundun, bueno, askotariko jendea dola egia da, baina beti da aurkitu daitezke puntu batzuk, bueno, konektatze gaituztenak eta referentzia batzuk, behintzat abia puntu bezala, ez? Askotan konexio hori bilatzeko momentun hasieran da zailena. Hasieran ez baldin bazu lortzen engranajea, ez? Ondo uztartzea eta ondo funtzionatzea, gero tartean pixkat zailago izaten da. Orduan, hasierako momentu ditan topatzea ez, ze elementu izan daitezke hemen elkarrekin ez, partekatzen ditugunak, eta hortikan, baina saioa eraikitzen jun horren gainean. Bai. Tokatu zakizu betxo musikatuak. Tokatu izan zaizkit eta ez daukat munduko oroitzapenik bikainen agi esan. Bueno, ez naiz ni munduko trebena, hola... Ez nago oso trebatuta musikakin kantatzen, ni musikan bai, musika trikitilari izandakoa, ikasitakoa naiz, trikititxe ikasitakoa naiz. Eta esperientzia bakanen bat eukide, baina ez daukat, enaiz senditzen erabat eroso ezakit musikarekin. Igual trebatzea izango da kontua, baina. Niri bakizu egoso ez, baina oso ururi jantzen dira zuen, bakizuen noiz bertsolariak. Momentu bakarra da? Bai. Ni askotan jartzen dut urduri bertsolariak. Gaia eman, Bai? eta bertsoa botatzen gainako Arte hortan. izilune tentsio, edaki nola definitu momentu hori, nola egamaten du hori bertsolariak. Bida, eta hau ere pertsonan araberako izango da, baina nator pixkat, mistika bat edo epika bat puskatzeko asmoz, nik ere hasiera batean edo plazatan ez nahi milenian edo txapeketan ez nahi milenian antzeko pentsatzen hon, ez? Jo, ze momentua, saio bat, jarri dizute gai bat, ez? Bertsolaria bera behida isilik, ez? Bere garuna hor zaizema revoluziotar eta jendea isilik. Jendea zai, aber ze esango digun bertsolariak edo ze ideia ekarriko digun. Eta gero, tokatzen daizu zui, izatea, bera begira dauna eta denak zai. Eta momentu hortan igual, asko, hemen ere egoerak eta egoerak daude, baina askotan da, jartzen dizute gai bat, jeixinez buru hola serio nahiten, hola, intelektual bat bazina bezala, eta zure burua izaizu esaten. Ostia, haze marroi puska, zesan behar dendik, ja pasadia 30 segundu, ja gaizkin joa, esaldi hau ez dakabitzen, errima hau ez zailagoa dago, eta azken esatzu, ateako azoze. Eta ez da kantatzen, antzerkia egiten, jakingo bazen du ez, lehenengo puntutik bukeraino, zer esango ezun. Eta askotan izaten da, erabat, guk bertso eskolan askotan enten dugu metafora, ekilibrista bat, sokaren gainean jartzen den ekilibrista bat, bakila nun hasiko dan, eta nun bukatu nahi duen gutxi gora era, baina tartean, beti
jun behar dula Kilikolo. kilikolo bidea egiten eta pauso bakoitza pixkanaka ematen. Nik antzeko sensazio bat edukitzen dut askotan. Baude momentu batzuk, nun gaia jartzen dizuten, eta igual egun hortan inspirazio gila horrekin zaude, edo gaia erresiago egiten zaizu, eta bapatean, pum, bertsoak inda datozkizu burura. Baude, horrelako egunak, baina nire kasuan, eta nin nereta zain naiz, ez dakit beste bertsolarek zer esango duten, kasu askotan izaten da, ideia pare bat euki, eta sokaren gainea. Holaxe. Zer eman dizu bertsoak? Bertsoak beak jolasteko aukera ikaragarria. Ni beti oso hizkuntza zela izan naiz. Bueno, egainak esan zuen bertsolaritza jolasa da. Ne ustez ez da hobeto definitzik. Gero jolas hortatik abiatuta, egin daitezke gauza oso trascendenteak, importanteak, ekarpen handik egin daitezke ideologikoki eta baina funtsean ne ustez jolas bat da, eta nahi horrek ematen dit plazerrik handina. Ni esan izutuen bezala oso hizkuntza zalea naiz, euskera zalea naiz, eta beti baitz joko egin eta ez hizkuntzarekin egiten den txisteekin oso lotua egon naiz, esango nuke aspalditik. Eta bertsoak ematen da aukera hortan sakontzeko, ez? Nola esan, zakit, gauza bat esateko modu asko daude, eta bertsotan hori lantzea eta hori modu ederrean errimatuz egitea, doinu baten bidez, doinuak jolasteko ere aukera ematen dizu. Jolasteko aukera ikaragarria eman ditu, batez ere bertsoak. Nondik dato tukitisa. Bapatean, Andoniren bizitza tukitisa agertzen da. Hola, Bai. batek ez luke nahiko bezala. Bai, eta trikitixan, gaur egun bertxotan 7 urte baldin manoa, nik trikitixan segura asko urte gehiago ingo nitun, bertxotan baino guain goz bintzat. Umetan hasi nintzen, ez dakit, musika eskolara edo zein ume juten da bezala nire juten nintzen, eta iristen da momentu bat, instrumentu bat aukeratzeko ematen ditzutena, eta nik, ez dakit zehatik oso ondo, aparteko ilusiorik ere etzian egiten, baina, trikitixea zegoen libro, eta, trikitilari. Eta nik beti esaten dut, igual, dantzan oso txarra naiz, eta hortik igual etorriko bala nire grina, bertsolari edo trikitilari izatea, beti eskakeatzeko, ez, dantza ez egitetik, edo, beste funtzio bat daukazu festan, igual dantza egitez libratuko zea. Hortik jun daiteke igual, asuntoa. Baina, gero, ez duen ibilbide, oso herri mailako ibilbidea egin nun, eta 17 urterekin uste dut, utzi nula, eta etxean dauka trikitisa, armailu baten gordeta, orduan egun ematen behar bali maezu, ekarriko dizut. Ez zenun talderen batean. Ez, maila ere esango nizuke. Alperxean barra nintzen, esango dizut. Alperxean barra nintzen, eta asko ensaiatzea ez du musikariak ez dauka etorkizun oso oparorik esango nizuke. Baina aukak ez banago, eta zuzenu bestela, institutua bukatu eta kazetaritza dato. Bai, kazetaritza dator. Lehen ez dugu oso nahi patu ez du, komunikazioa asko gustatzen zaidan zerbait da. Eta pixkat hori lehenagoti dator ez bertsoa igual beranduago etorrian zerbait da, baina komunikatzeko gogoa ni oso idazteko izan naiz beti, esan ipuinak eta sortzeko eta hori bai eukietela umetatik, irakurtzeko zaletasuna etxian horrekin nahiko lan egin dutela esango nizuke, eta kazetaritza pixkata komunikatzen jarraitzeko tresna bat, ez? Bertsoa bezala beste esparru batean, baina oso lotua. Zer eman dizu kazetaritzak? Kazetaritzak ematen dizu aukera ni adibidez lan munduan eta tokiko prentsan ibil naiz gehien bat, tokiko prentsa legia etxetik oso gertu dagoen eremu batean kazetari. Orduan, kazetaritzak esparrua asko dauzka eta bakoitzari gauza desberdin bat emango dio. Nire kasuan eman diana da, ni bizi naizen lekua, Hernani ingurua, Urume Bailara, ezagutzeko modu oso berezi bat. Oso atretzoren eta barruko parte izaten da, antzerkietan eta barrukaldea. Herri bat kanpotik ikusi daiteke modu batera, baina behin
zu herrian barrun sartzen zeanean, ikusten dituzu tripak, eta ikusten dituzu barruan nola funtzionatzen duten gauza guztiek, oneako eta txarrako. Baina nahi hori eman dira kazetaritzak batez ere herri mailan eta nire inguruan, ni hazi ezin izen inguru hori ezagutzeko aukera oso on bat. Zer alogetan tokatu zaizu lan egitea? Hor, ni hasi nintzen berez kirol kazetaritzan hasi nintzen. Hola beka batekin eta EITB-en. EITB-en irratian, Gasteizen ibil nintzen Baskoniakin eta Saskiolo zela ez dakit izango zen, baina Baskoniakin eta Araskikin eta bueno, nik kirolzalea ba naiz, baina bertan ikusi nun igual kirol arloan lan egitea gehiegizkoa zala. Nire zaletasuna ez zala inbesteako igual bizi guzti bat horri eskaintzeko, ze oso lan politia izan daiteke kirol kazetariarena, baina oso sakrifikatuare bai, oso, bueno, asteburu guztiko oso lotuta zaude, bueno, beti talde baten atzetik hili barra duzu normalean, eta nahiko lotua da. Eta hortik ja, torren nintzen, Hernaniko kronikan eta tokiko prentsan. Ditut 3 urte, ja utzi nun lan hori ere, oain beste lanbide bat daukat, baina bi arloitan ibil naiz. Eta nahiago, tokiko prentsa. Hortan sinisten dut asko, ze ingurutik eragitea da, nire, nik sinisten dutena bintzat txikitik eragitea da, eta tokiko prentsak ematen dizu, zure txiki hortatik eta ingurutik, etxe ataritik, eragiten hasteko aukera. Eta komunitatea sortzeko aukera. Eta jendea entzuteko aukera, naiztea ez gustatu esaten duna, eta eztabaidarako bideak zabaltzen ditu, eta horrek ematen ditu gero aurrera pausoak, nire ustez. Orduan, kirola tokia, nik tokia nahiago. Baina bai, eskatuko dizu aktualitatean egoteko. Bai, baina horra adibidez bertsoekin ere konpensatzen da dena. Bi mundutxoek eskatzen dute arreta berezia egunerokoan. Gertatzen den hortan adiotea. Orduan, bueno, nik hori lehenagotik banekarren beti gustatu izan zait, inguruan zer gertatzen den jakitea, munduan zer gertatzen den jakitea aldan heinean, eta bi mundu hauetan bai kazetaritzan eta bai bertso munduan sartzeak, zerbait egin baldin badut da, are adiago egotea, edo begiradare zorrotzago eukitzea gai horri horiekiko. Orduan, bueno, ez da esfortzu bat denetzako adiotea gauza izagit. Beluan baten galdera bat egitea. A ber. Baina, bueno. Zui beldura ematen badizu, nahi? Goizut, baina isirik gelitze bat zera oso osea. Eta pikuta garbiali behamana oso behali. Ez dut uste. Gaiak jogatzeko gaiak. Eta garitzen edo kazetaritzen. Zebiak komunikabideak dira. Zein da zure helburua? Nire helburua pikutura zaitu bidaliko, baina bai pentsatu beharreko galdera helburua. Orokorra esango nizuke, azkenan zuk norbak bere ideia badauzka, eta gu hemen nahiko euskaltzaletasunetik, mugimendu txikitik beti hortzik lanean nahi gaur. Ni oso lotu hau naiz, batez ere mundu euskaltzale horta, eta horri nire ekarpena egitea bada helburua. Eta gero, nahi batez ere, nire helburua egiten beti izan da ingurua ulertzea. Asko interesatu izan zait beti ingurua ulertzea, eta jakitea nire ingurua ez dela inguru bakarra. Saiatzen izaten mugatzaia zentzu hortan, eta bai bertso munduak eta bai kazetaritzak ematen dizu aukera, ni oso eztabaida zalea naiz, eta jende askorekin hitz egiteko aukera. Orduan helburua bada bakoitzaren iritziak entzun, eta kontrarrogudiak pentsatzen ja norbea ere elikatzen da. Entzun nahi ez duen hori entzuten eta horri buelta ematen, ekarpen ematen dio norbeak bere buruari ere. Eta pixkat saltxoi da nahi gustatzen zaitena. Helburua ez egin, nik gustua sentitzen naiz hor, desberdinak elkartu eta hor esperimentatzen pixkat.
Orduan, ez da gido ondo erantzun duten galdera, pixka joan nahi naiz, igual, baina... Gainera, zuten jabetu nahi, ni antropologia ikasten nahi. Ariza? Bai, bukatzen. Bueno, jainkoak nahi badu. Bukatuko zu. Eduki beharko genuke antropologian kazetaritza moduko ikasgai bat, olaba gaiak nola jogatu, ze ikuspuntu eman. Bai, azkenean denak garrantzia, eta hori alare pertsona bakoitzan nik uste inkontzientek egiten duen lanketa bat dela, ez? Bere bilaketa hortan eta ez bera kontua, ez? Ez. Edo zentzu batutan baita beste batutan ez, edo, bueno, azkenean gauza batzuk eman atozkigu, beste batzuk gu bilatzen ditugu, bueno, denetik handa bai. Ze musika entzuten duzu? Ze musika entzuten dudan? Egia esan beharko banizu, enaiz oso musika entzulea. Gero gustoa haitzen dut tarteka parean jarrizka, adibidez aurreko ezakiten kontzertuan egon ginen, Donostin, eta ikaragarri pila gozatu nuen, egia esan. Musika estiloi tekititxa asko gustatzen zaitu adibidez. Honetan, Xabi Solano ikustea lagun bat honetan, azkega Ergobira. Bakaldo, ergobira. Nahi berdinete baina, hango batek ikuste ali modu bideoa igual, bertxo jarriko izkizu. Bi, punto. Ikusi non bideoaren bat bertan jotzeko bezala. Gu etzakiten hon ginen eta adibidez, etzakit da talde bat asko gustatzen zaitena. Asko gustatzen, Esne Beltzare bere garaian desente entzuten hon. Batipat hori, euskal musika esango nizuke, gero, kotxe viaje luzeetan artista desberdinak entzuteko aukera badago, desbariatzeko aukera ere bai. Gu kotxean Fito asko entzun izan dugu adibidez, oporreta juten, bai, eta hori, gero bertsoak entzuten ditu asko. Musika beharrean, igual jendeak musika entzuten du momentutan nik bertsoak. Grabazio asko goten dira, eta... Eta zeu pentsatu ere ematen dute. Bai, argi eta garbi. Zer pentsatu ematen du denak, denak. Kantak eta letrak eta musikak berak ematen du zer pentsatua. Gaztea gea, bai, gaztea gea. Zizten bat urte dazkazu? 29. Nik 6, 7 ditut horten. Hortxe gara, gaztia. Ni honekin gatetu nolizuz, igual ez zera sobina, baina nola ikustezea hemendik 5 urteta. Zer egitea gustatuko litzazuke, edo nun ikustezea. Bale. Ez dakit oso ondo, ze 5 urtek aldaketa askorako ematen dutela esango nizuke. Baina, oain gaur egun naizenari lotuta, espero bertsoarekin lotuta segitzea. Modu asko daude bertsoarekin lotuta egoteko. Aldala plazan, gustatuko litzake bertsolari izaten segitzea. Hoi bai. Uste 5 urte barru, aukerak badaudela dena ondo bidean hola izaten segitzeko. Eta gainontzean, gaur egun, esan dizut, bain bertsozale elkartean ari naiz lanian, ezin lotu gano bertsolaritzai. Eta, hortik eragitea tokatzen dagoen, ekarpenak egiten segitzea, eta horren 5 urte barru gorrengo naizen, balitek, Baina bertsolari lotuta, egongo naizela nahiko ziur ikusten dut, eta egon nahiko nuke. Orduan, baina psikologia ikasten ari naiz, hori izan esan. Bai! Hori ere, como que no quiere la cosa, sartzen dut. Hasiko nahi, hau. Bai, psikologia ikasten? Bai? Aber klasean nengo gan igual? Bateko latu nahi. Aber klasean nengo gan igual? Zen maiaetan zaude. Nik hasi nuniaz lehenengo maila, eta horten jarraituko lehenengo maila. Egin naiz pixkanaka.
Euskaraz. Euskeraz, bai. Ea konetzen. Apuntak eta pasako izizun nahi bali. Hola, bai. Eta zugaiti psikologia. Bueno, pixkat lehen aipatu dizutenarekin jarraipena emateko, ez? Komunikazio hortan ezinbesteko dira pertsonak, ez? Pertsonak bai norbere buruakin, bai norbea besteekin, nahi kontu guztiek desifratzea asko gustatzen zaiten zerbait da, pertsonak ulertzea. Eta baneukan ar bat ikasteko asartu zaiten. Zeatik, geho da mutu izan naiz askotan. Ni pentsetan baino pandemia bitxita, ostia, adagez, aldatu nintzen eta antropologia ikasten baino, Bueno, eta, psikologiak emango zizkialakoan lanabes gehiago edo, modu gehiago jendea ulertzeko, hortan nabil saiakeran. Oaingoz, ni beti txiste egiten dut, oaingoz psikologian ni bakarri lortu dela PEA. Ez zula zertako baldio, ze auskatzen ere psikologia esaten dugu, baina PEA hor dago. Matrikulatzean behintzat, PEA ematen dizute, eta gero hortik aurreko psikologiak, gero lortu behar diakoitzen esfortzuarekin, baina PEA badakau, eta hemendik 5 urtetara, gainontzeko letra guztik lortzeko kapazakean, nik uste ez, baina hortan dira. Epe luzexeago bat eman. 10 esate bari galtzu, igual 10 urtera bai. Baina 5, Gero, esate dutele oso zientifikoa dela, ez dela uste dugun soziala. Ez, oso zientifikoa, azkenian buruan dauden gauza guztik eta oso kimikoa dira. Pertsona oso kimikoa eta oso hormonak funtzionatzen dute modu batea edo bestea eta horrek eragiten dizkigun gora berak. Baina nahi interesgarra egiten zait alor zientifikoa eta humanoan hasten dian leku bat alako. Orduan badudelako oinarri batzuk eta ikerketa zientifiko batzuk empirikoa dianak gaur egun. Baina badago beti aldagai bat dela giza aldagaia, dela sorpresa. Eta psikologia azkenean zuk zientifikoki txosten iguala duten bi pertsona desberdina dira. Arazo desberdina daukate. Orduan, horrek ematen dine pizgarri bat, arlo humano horrek, zientifikoare bai, importantea, logikoki. Ja, baina, nik entzun dut, ez ditela sekula, igualok entzun dut, baina ez ditela sekula, bikasten berdin diagnostikatuko. Bai, baletik, seguro. Antzekoak igual, bai, berdinak, zaila da, bakoitzak pertsona bakarrak garako. Hoi olaxea da. Bukatzeko, bizitza mundu jonkute, baina zoriontzu eta eder honetan zerbietatzen dakago. Zuk kezkak izango dituzu, zentzuk dira gauetan etortzen zekizu horiek loak entzea. Bueno, askotan izaten dira eguneroko txoakeiak, ez? Askotan hor bizigea, kateatuta, eguneroko epe motzeko eta epe laburreko gauza txikiekin, ez ziguten uzten ikusten arago, askotan, ez? Normalean, gauean hoia joten zenean, entendezu egunan balorazioat, eta horren arabera, egun hona izan da, edo txarra izan da, edo pozik zaude, edo triste zaude. Igual da txorrada bat, ez dakit. Etxea iritsi eta aspertzen, ez dakit, edo sensazio, horlako sensazio, goron. Buru usteak, zorionez esango nizuke, ze bestelako buru usteak egoela hundiegiak izaten dira, eguneroko txoakeitan kateatzen ez askotan. Gaur, ikusi nire alustondo egin diezun elkarriketan, beak era ipatu zizun, gure buru usteak hundiena tako bat zein da, zorionez bai, txapleketa. Bueno, bat horrez, txapleketa mugarri potentea izaten da, orduan hori ere tartaka gauetan, tortzen da, tok, eta gaixo, hemen dago, eta hasten dira ja tximeletak mugitzen.
Eta gero, edozein pertsonak dauzkan kezka, ezagit, ja, potologoak dianak, gaur egungo munduak kezkatzen hau, egia esan, ezagit oso ondo nun bukatuko deun ere, gauza pila bat konpondu behar dianak hemen bertatik hasita, eta bakoitzai dagokio ez, leku bat topatzea, gustona daun leku bat topatzea, beak sinisten duen hortara iritsi izateko eta ekarpena inolizateko. Orduan, Bueno, ea konpontzen ditugu. a ber, den artean. Hauek, Andoni, milioi esker. Zuri. Etortzeagatik. Zuri. Bene. Oso guztua hon nahiz, egia esan. Oso guztua. Oso txoko politiak bat zuen, Miraleko niego guge ikusi daik. Agur bai. Vale, Bueno, hortxe. agur. Bueno, jo...